Arratsaldeon eta ongi etorriak Txorien Sasoi honean programara. Txaldeon. Ongi. Baniaz. Zeba? Ea gizona, nostalgiakin nau, nostalgiko. Bai, ziaro jo nau, bai. Bai, hori, gamonetarako ez da egoten gordeta holan. Ba, kasu honetan bakizu zer den ere nostalgian olako ardatza edo? Oroitzapen zarra familiko norbaitekin. Gutxi gora bera, gauze da, Iruñen La Perla jatetxea bideratzen zuen Alex Mujikak eta bere lantaldek, olako pintxo degustazioan arrautzea onjo, eta fua arrautza eskaintzen zuen. Sabeleko nostalgia. Bai. Hoixe dastatuko nuke gustoa berriz, eta, bueno, jadanik ez daude bertan, gaur egun La Perla jatetxea baserri berrikoek kudeatzeue, baina, bueno, ni Alexen gutixi hori dastatu nahiko nuke. Orduan, bueno, pentsatut nostalgia setzealdea hemen prestatzea. Hau da, mendia, espadator gugan mendira, nola da? Gutxi gora bera, bai, esanera hola da, bai, hemen prestatuko dugu gaur, Alex Mujika txefaren olako pintxo edo, bai, mokadutxo hori bai, aldaketa edo moldaketa txiki bat ingo dugu gaur, gurekin gonbidatu izango dena vegetarianoa delako, eta norri izango den gurekin Aingeru Oiartzabal psikologian eta doluan aditua. Orduan, bueno, moldaketa txikia, kasu hontan, Alberginia. Pentsatu eta pentsatu haitu nintzen. Fua sartu beharrean Alberginia sartu duzu. Fuaren zaporea ordezkatuko dunik ez dao. Ez dao. Testura aldeti jo dezakegu pixkat, bueno, ba, ordu ningo dugu Alberginia azken finen bai beratzen dela edo oli hori zurgatzen dula eta kruntxi edo hori antzekoa geldituko zaigula eta horretarako ere bai, ba, gainetik kapatxo bat ingo diogu, bueno, ba, txitxirio irinak. Baina, bueno, prozedura, nola izango den. Lehenengo eta ben, arrautza, Alex txefaren honako pintxo hau arrautza barruntzi joan. Orduan, arrautza oskolak libratu behar ditu eta hortarako erakutsiko dizuegu nola iten den gailu honekin. Beste katxarroa zukalderako? Bilduma, kolekzioa. Aldola, Bai, ez, gaina, hori benetan polita da, oso bitxia, eta ikusiko duzue ze ondo geratzen den, da zer irekitzen dira arrautzak horrekin. Eta ez hori bakarri, lehen garai baten, asten zeharta batipat, arrautze uren pasatu jateko oiture handiz zeon, Ilunabarretan, gaur egun galdu dena. Hoteletan, orain jaione, beti aurkitzen den gauza bat, eta jendeak jaten du. Hoxe baietz. Nostalgian izango buruan hor gordeta. Horri hola, iriki, goiara txokin hasi, gatza pixka bota, ogi... Bueno, baixen, esan dako, erakutsiko dizuegu nola ustutzeien eta nola esterilizatu edo nola pixkat desinfektatu edo garbitu behar dien. Honen barruntze joango da oinarrin, ontxoa. Ontxoa kasu hontan, Aitor Lasak eman digu, gogoratu hemen Txorienen izan zela bere emazte Maxuxekin, gero erreportai bat ere itxa joan ginela beraren gana, Hernanin aurkituko duzue eta Donostin ere bai. Bueno, ba, esan dakoa, ingo deuna da ontxoa tipulatxakin pixkat erregosi, eta hori joango da oinarri. Honen gainen zer joango da Alberginia. Alberginia esan bezala ingo dugu olako tempura hotz hemen zea garagardo hotzakin, nasi eta frijitu. Olako bizatitxo. Gehioz sartuko diogun, ogi txigortua, bai? Testurakin jolasteko. Zer gehiago, galeper arrautza galdarreztatua, hori ere barrura. Eta gainen, azkeneko geruza esanten dena izango da olako patata pure sotil bat, patata purea etxen iten dena, kasu honetan esne gainakin gozatuta eta finduta, eta ingo deuna da, bueno, ba, olako gozogintzako mauka batean bete eta sartu. Zuek etxen baldin baduzue olako sifoi bat, are eta, bueno, ba, partxuago geldituko zaizue eta are eta sotilago edo ez dakit, errezeta hobekiago galituko da. Eta, bueno, gero apaingarri gisa, jarri dezak iokegu usain belar bat, erromeroa edo dena delakoa. Baldin eta nolako ateratzen zaigun, itxiko deu, eta olako txak, bai? Bale, una. Bai? Goi maiako sukaldaritza, Txoriene. Egun berezia goi behira, beira, txak, aukeran. Eta nire nostalgia setzaldea. Guk, Frantzian, Michel Gerarrenean iten genduen olako arrautza bat, arrautza hori bat guzertan, iten genduen salda bat, abakanto azurrekin. Salda bat, gero ere gelatina botatzen genion, eta iten genduen arrautza barruan, abakanto pusketak, eta likido hori, ordan gelatin izatu egiten zen. Eta gero iten genduen apar bat, perresillana, eta horretako perresillakin egosi, gero eskaldatu, eta iten zen, esne gainakin naztu,
eta gainean jartzen genion, eta gero garizain zuri batzuk horrela sartuta, pum, garai hartan, 45 euro, arrautza bakarrik. Jos. Hombre, abakantoz beteta zijoan, Bai. Baina, bueno, arrautza batean, pentsa zenbat abakantoz hartzen zen, askorik, ez? Oso goxua hartzen zen, baina, horra, ematen zuen, eta gailua antzekoa gainukan, baina, bueno, itzein. Eta lana, baina, bueno, hemen, ikuste aldea zuek, bida, sistema hau da, nik hau jartzeiot pixkat olako, bai. Berantza egite. Bai. Ba. Golpe lehor bat ematen dira. Eta kasu honetan, bueno, ia intzaio olako jarraitzeko, ez? Olako... Txapela. Bai, eta gero, poliki-poliki, markatutako bide horretatik, labana poliki-poliki pasa. Guk geneukan gaioa, zan honen antzekoa, baina zan hemen burniba gorantza eta muelle bat zeukan hemen. Orduan horrepe, sistema berdina, golpe lehor bat, eta horrekin, txak. Eta txapela, garbi-garbi. Hori da. Bueno, zuek zenbat maiki dezaten, han beste arrautze inditzakezue. Eta gero, hau gorde, ez bota, beste errezeta baterako gorde ezakegu, 2 modu daude hau esterilizatzeko. Alde batetik zigorrek lehen esan duna guk, irakinda egiten genuen, uretan irakiten genuen, bai. Zenbat minutu edo? Bai, irakina aldi bat egiten genuen, 4-5 minutu eta listo. Kasu hontan, indezakeguna da, lehenengo eta behin uretatik pasa, osko lehen bertan urpixkat hartu, bertara bota, olako silikonazko lurrungailu baten, eta hau, 2 minutuz potentziarik altuenean, olako mikroinlaben, garbitzeko. Hori da, gaur egun biberoiak eta, olako umen biberoiak eta iten dien bezalaxe. Orduan, bueno, behin oskolena azalduta jarraian, ontxoak iten hasiko ga, frigitzen. Batzuek esaten due, tipula botatzea krimena dela. Ni beti botatzen dio. Beste batzuek nahiago dute, berakatza edo baratxurie. Ni berriz alderantziz, ni hori krimena iduritzen zait, hori. Baratxurie botatzea. Ni nahioet tipula bat. Nik tipuleta bat, berakatz atal bat, eta ero tipuleta fresko eder bat, botatzen dio beti. Beti, eta ero erregozi, pixka fresko altanen, da ero izoz gaiuan pixka lehen erregozita, gordini beharren nahiagut. Eta kasu honetan, bai barkatu moztea, arrautzen oinarri joango da. Orduan zati handik ezin, pena da, aldik eta zati txikinakin. Bale? Bale. Venga ba. Bale, oso ondo. Eta zure lana izango da... Bueno, behitu hemen, Alex Mujika ipatu duzu, zukaldari leitzarra, naparra. Etxea jodet, Bai, eta horre, rekondo edo basakabi jatetxetan egon zan, hau egon zan 82an, hor Sevillako espoan, Nafarroko estaneko sukaldea berak zeraman, eta ero zeukan la cocina de Alex jatetxea, hor 10 urtean zer ibiltzan hor, eta itxin zuten, eta oin horri biltzen da, sukaldari asesore bezala, ero... Bai, baditu eskuarten proiektu gehiago, bai. Eta bere errezetak eta jatetxei eta holan ematen, eta proiektu, geldi ez da bin. Geldi ez da bin, eta hor dago, Nafarroko medikuntza fakultateko jatetxean handago bere menuak eta gomendioak eta ematen, eta, hor, bi gauza lotzen ez, medikuntza eta janaria, ze garrantzi daukan hortan. Ni gogoratzet hortaz gain, bai laperlatik, baino baita basakabitik ere, basakabi aktibo zeon garai hartan, hainbat eta hainbat honako ezkontza emate zituen, horretaz gain uso eza garaien ere, elkarpuntu handi bat izaten zen, eta bai, basakabi, sona izan zuen, oso famatua zen, sukaldara izan miniaturan, eta holako pintxo lehiaketetan da hainbat eta hainbat txapelketa irabazitakoa, eta, hemen iten zaion, hau da, asaltxoa, entzen zaio lan pixkat, holako hainbat eta hainbat lehiakete irabazita, ez bakarrik Euskal Herria mailan, gero horre, Espainiako txapelketan horra aurrean ibiltzen zen, eta gehien bat izan zen, laperlan egon zen sasoi hortan, bazeukan menu bat, dana, zirela, holako, pintxotxoak, horrelako gutizi txikik, eta, sasoi hortako, hainbat, asko entzuzan berataz. Bai, eta bere lantaldez, Bai, noski. Hori beti, sukaldetan, azkenean, gu bezala jaion, gu bezala, gu ez ben azkenean gu agertzen gara, baina gu lantalde profesional handi bat atzean dugulako. Hori da. Olio txorrota da, barrura, tipulatxa.
alik eta xen, esan bezala gero oinarri hortan, koiaratxokin aldik eta zati politenak hartzeko, dena bokadun sartu alizateko. Claro, kontua da hemen, hau bai izan behar dela, nahi eta nahi ez miniaturan, arrautzan barruan, joan behar da. Zuek olako gaiurik ez badukazu, hau kopa batean aurkeztu alduzu, berdin, Baina beti oin arrautza ipatutan, lehengunean, gogoratzen zare, koktel berezi eta hitz egiten egon ginela, bat basan horrelako arrautza batean aurkezten zana. Bai. Claro, hemen gero tamaina da, hau olako 2-3 janbarko den ituzke, ero ostrukana bat. Ostrukanak. Bakizu itxeiten gaudela. Hemen badauzkagu lagun batzu zaraustarrak, gaizka, berak lortu izan ditu orain arte, txorienen erabilio dugunean ostruka arrautza, berak bere ostruka nahi izan da. Baina ostruka hori kendu izuten, doin beste hori bikotea daukate. Oraindik ez ari hasi mea arrautzak jartzen. Baina daukagunean, badukate asmoa ostrukarekin errezeta prestatzekoa, eta ez duzunak ikusi hemen txorienen ostruka arrautza erabili dula, ikusiko duzue nola irekitzen den. Azkenean teknika antzekoa da, baina pixkat, bortitzagoa. Ez da XXL olakoa erabiltzen? Ez. Hartzen da arrautza holan, holan, down, baina jo, eta hor, sartzen bazate sarean, jendea dago, nola da, zerra berezi horiek diena holan, hemen nola borobil bat eta horiekin mosten, eta hiltzen dienak, eta beste hartzut estornilladoriakin, krok, golpetsua joten, eta... Herrikiroletako trontzako zerrak ez da balio? Baita ere, baina 2 pertsona beharko ziren hortako, eta nun heldu. Olako junkea zen, jotekoa zen, hori lehen baserria aurretan beti, gurean eukin gendun, hori eusten dana egurra eta eusteko, gauzak eusteko, ez da gizu lan pinzatzen duena. Ni motosa egoten bakarrik egoten izenean zerrakin mosten, egurrak hor bitartean eusten nituen, da ra. Ez da nola dukan izena, gaiu horre, zuek jakingo zuen segurenik. Zuek badakizu horren izena, txoriene abildua eite.eus. Eta gogoratu, 2 egun barru, EITB maratoia izango dela, aurtengo leloa badakizue, Alzheimerra bihotzeko gaixotasun bada, eta hori zehati da, gure oroitzapenak borratze dizkigu, eta gure bihotzean, eta gordeta dauzkagun oroitzapen politoiek borratzen dizkigu Alzheimerrak, eta horregatik deitu diote, Alzheimerra bihotzeko gaixotasun bada. Gaur egun Euskal Herrian 40.000 lagunei baino gehiago eragiten diena, eta lortzen den dirua horren ikerketarako erabiliko da, eta gu bakizue 2 gauza dauzkagu zuei eskatzeko. Bat, zuen argazkiak, bideoak, olako oroitzapen zuen bihotzean goreta dauzkazuen horietako batzu, bialdu, argazki hori, bideo hori guri bidaltzea, zuei grabatzea, zein ederra izango den abestiaren zuen bertzioa. Eta hori, horre maratoiko webgunera bidali, eta gero horrekin bideo polit bat atarako da. Nik nire oroitzapenetako irudi bat ekarrik. Hau ni nahi. Hoi zer da? 74koa? Ni 81koa da, hau bota 83. Bai, 2 urtetxo. Egi esan hau dauketen argazki kutxunetakoa da. Eta nor da zuri besuetan daukatzuna? Niño Jesus. Ez ez alderantzi. Zuzara bestea! Hau ni nahi. Nik uste nuen hau zinela, bale. Melokotoia. Adibidez, hau da nire olako kutxunena. Zergatik, pare bat gauzengatik. Lehenengo eta behin, 2 urtekin edo leitzara iritsi nintzen, eta beste alde batetik, hemen ikusten duzuen dekoratu hau, atzekoa hau, leitzan garai batean, edo bain urte batzuk arte, Leitzan erdin daun biribilgune edo rotondan, gaur egun dena, lehen garai baten zion harri hori eta arkuzko beste harri olako eraikuntza bat. Biribilgune iteko kendu zuen. Eta, pena da zeren, eta hor urtero egu berritan jartzen zen Belena edo jaiotza. Eta, gaur egun ala ere, nostalgiak jotzen bagaitu, honako arku hori eta harri hau ere ikusi ditzakegu Peruar. Hemen. Vale, bota. Tipulatxa, erregosten, gatzakin. Pare bat buelta. Sua bizituko diogu eta sua bizitu ondoren botako dizkiogu onjoak. Eta utziko dugu emeki hor bere esaten dena nik muki esatea da. Bere zuku hori ateratzen. Erregosten, muxo. Horrekin pilpila gainan da, olako gainan loditu iten du. Horrati, badauke olako gelatina zea bat ateatzen do. Trilogia bat ingen duen horrekin, Ez, zerekin.
pilpil trilogia egin genuen hemen. Egin genuen. Oso, Pilpila zure trilogiak. Makaiagoa, ez? Bai. Makaiagoan pilpila goxua da, ez? Bai. Onjoak pilpila tatzen du, olako loditu egiten du, ez? Hori goxua da, bai, ez? Eta pipermorroeak ere, bere urarekin da, olioarekin nazten danean erregosten dagoenean, horrek be, lehenengo labean erratzen duzu, eta hor urpila botatzen duzu, gero botatzen duzu sartagira, eta horrek, hor sartagiko olioa eta bere ura ere, horren loditu egiten, olako pilpila antzeko bat. Oie, banaka gozoa daude, ez? Ba, irurak orduan batera, eta gozoa. Hiru aldiz? Hiru aldiz, eta hori gendun, gero hartu, banak egin genituen irurak, eta gero irurak batu genituen, baten. Eta oso gozoa. Hori izan, Iñaki Urtenetzen errezeta bat. Gure peskatero artistarena, eta egun baten komentatu zian hori lagun batzu egin ziela, eta esan, Iñaki, uste jazu hori txorien egitea, eta bai, eta horren, horitzapen hori erra, ez, azkenean, bueno, nostalgia, nostalgia ipatu duzu jaion, eta nostalgia hori da, ez, pasadeen, ero, hor gure barruan, ez dakit, leku berezi badaukan, lehen pasatako zerbaiten, hori ez, sentipena. Gure ustetan behintzat hori da, mundu guztien ustetan ez, Alberton ustetan ez. A ver, Alberton ustetan probatu ez duzunaen, hori da la nostalgia, hori ez da nostalgia, hori da, ez da gizet, nostalgia ezagutu behar izan duzu hori, edo nire ustez, bai, nostalgia da, oroitzapen hori falta motatzen zuna, baina gure Alberton esanetan da, probatu ez duzun horren falta. Ez bali maezu probatu nola botakezu faltan. Ez dakizu zer dan? Alberto, eguneratu. Hori zukaldera etorrita, nostalgia askotan izan alda, ez? Amonaren kroketak, klasiko handi bat, ez? Ero, antzeko errezeta bat dastatzen dugunean, burura ze etortzen zaigu, ostra, honetien nire amonan prestatzen zituen kroketan oso antzekoa, eta ja horre etortzen zaizu, tak, amonan etxera juten zineneko loitzapena, gero zaizu. Hori da. Nire hori ogiarekin gertatzen zait, gure etxean amamak itaben, lantzien behin, ogixea itaben, eta zan, garirunakin taloa moduko, baina pustu iten zien talo horiek. Eta nik horrek beroa, eta ero ama jote belarrondokoa berua jatearren. Claro, berua ezin zan jan. Beti esaten, ogia beroa ezin da jan. Teikia esan, opiltxoak, holan txikiak, ero talo antzekoak. Eta hurien talo antzeko ezien, da beti beteta, edo urdaixekin da betetan gendu zen. Eta holako okindegi batera juten aizenean, da usain hori, etortzei date hori, gure amaman etxienan, ekonomiki eukia ben, txapane, laban ikabezan horreko ogixok, eta, baina ez padozu probatu ezin jo zeuken nostalgirik. Baina kasu honetan zuk esaten dezuna, ez, hori oroitzapen hortara eramaten zatxula, zuk falta somatzezu, ze gainekoan zer da, deiabu bat? Bai, igual, bai. Zer da deiabu bat? Deiabu bat, zerbait, sentsazioa bizitu izan duzuela momentu hori. Osea, gertatzen da, eta oin bapatean jaioneri, hau eroriken zaio lurrera, eta zuk, nik hori bizitu izan du. Bai, holako sentipen hori, ez? Sentipen hori, ez? Hori da. Eta, ni gertatu izan zeitin, noiz. Neri herrin batea joan da, behin bordelera joan da. Ui, nien beniz, baina ez gero esatezu, bueno, igual hango teiatu hoik oso berezik die. Eta, bai, eta beste herrin baten holan antza daukanan egona lehenago igual. Hoiz izango zen, ez? Bai, nik uste bai, ez. Ez diogu igual buelta gehiegi emango, ez? Bai, bueno, hor, zientziak, oroimenaren inguruan da, hainbat investigazio egin ditu, eta nahita, artifizialki provokatu zitu, usaimenaren ero bitartez ero, olako sentsazioak, eta horrek amigdalati pasatzen dira. Bai, jaien, amigdalak daude estarrikoak, eta gero daude garunean, sentiberatasuna eragiten duten gunea ero hori da. Eta, ikusi dute, horiek usaimenakin eta estimulatzen. Lotura bai, zientzilariak lan trebeiten. Hau nahi zen duen barruan sartzea, orduan txiki moztu dut, eta frigitu ero labean. Frigitu, kasu honetan hori da, olio txorrota dagoen bat jarri eta frigitu mesedez. Zu badaukezola zehozeren nostalgiarik, oan bertan, edo norbaitena, kontuz. Doluare hortik doa eta pixkat. Dolua, pasatzeko garaien inbarreko prozesu bada, baina gero urtetare izaten da norbaiten falta. Beti. Eta hori oin gainera gabonetan da, asko ez, hori ohikoa izaten da, eta... Edo urte betetzek dienen, ez? Egun berezitan da, izatetu. Hombre, bai,
noski, nola ez, hombre, guk aitak galdu gendu, azkenean ez, galdutakoak, jundienak, horrekin da izaten da. Eta garai berezietan, duela 15 urte izan zen, baina hori, egun berezitan, juntzan egunean, olako gauzetaz, gogoratu itzen nahitan nahi ez. Zein ez da hori olakoetaz. Baina ni asko behar, ikusten falta, ez da hori nostalgia dan. Egin ez dako, egin ez egindako ez. Eta kitu, ulertzen dira zuen. Ez. Osa, damua, nostalgia hori damua, sentitzen dut, hori da damua izango zen. Damutu, zertaz damutu alda bat. Hori gainean ikuste ere bai pasa ondoren, ez? Behin denbora galdu ondoreko sentsazio edo sentipen badela. Hori da. Hori, ez, igual, jundan pertsona horri zenbat maite zenion, ez esateaz bere garaian, beste neskarri zenbat maite zen duen ez esateaz, beragan ez urbiltzea, dantzaitea, eta hori da damua gehiago, ez? Hori nostalgia ez da. Bai, damutu, baina, bueno, ez dakit nola esan, momentu hartan ala beharko zuen izan. Eta zu, jaione? Nik damua zerena dauka. Damua ero nostalgia zen, ha? Hombre, nik lehen egia da, gabonetan oin gutxio batzen gara, eta lehen denakan baserrian batzen ginenean da ikustean, gure aita, mama, gero tia guztiaketan, sukaldian sartu eta sukaldian, baino, jente gehiago, sukaldian noteza jente gehiago salan baino, gure etxean, bestak etxe batzuetan gertatzen da, igual bat obi lanean, kontua nik esan duen, nik nola kabitzen dira inbeste pertsona hor sukalde txiki horretan, denak batea hori ematen zuen hori, nola honek Javi Rivero eta ama jatetxea, pam bateko ni pasatzen dira, baina keto leku berdinean ezintza mugituan. Eta nola letxe moldatzen ziren kosinatzeko, olako toki txikian horren beste pertsona. Eta hori gustatzen da, gero pasatzen ziren. Hoi nik egiten duena, ni egoten naiz baserrean amanean, eta lehen guzuk eta pasatzen dien, ni sukaldean, normalean, anaia nere kopa betetzen, hori apoio psikologikoa, anaiana, eta ero lehen guzuk eta pasatzen dienean da, atatzen digu zerbait, eta bereekin jun baino lehenago beraien etxeetara eta hori, baserretik pasatzen dira, eta zerbait hartu, orduan guztu goten gara, baina lehen dana batzen ginean da horren falta botatzen du. Bai. Ez egun berezian dira, empatizatzen, datozenak, edo kutsu hori eman zaie, naizetan ikuste aldatzen nahi denez, gerota... Jendeak ez du nahi, gabonetan ja batu, eta ez zaio, ni pila gustatzen Ez da batu nahi edo ez batu nahi bakarrik, adibidez, aste santuk lehen ere ukiezinek zien, frigitzeko hau. Lehen aste santuk adibidez ukiezinek zien, eta kutsu erligiosoa zuen euneko ia 80%, ez? Eta gaur egun oporren astea bilakatu da, oporretara bidaiatzeko olako denbora bat edo aldi bat. Eguberrikin ikuste berdin datorrela. Korronte berdintxue datorrela. Eguberritan geroz eta jende gehiago aprobetxatzen du kanporateratzeko, albaldin bada eguraldi ona bilatzeko. Hori nik etxean guztatu. Nahi duzan, nire bikoteai maialen batzean holan etxekoekin, beraien etxean ez dutelako egin izan hori. Edo kontuz urte guzien enpatxatuta zaudelako familiz ikustez edo ez dakit, ez? Baina nik ez nik gure etxean bikoteak, nahi badu bera hortik jute dauka, baina hor, 24, 25, 31 bata ez ikutzen. Eta lehen gure etxean, lehen baserrian zen parkatu, 25 eta gero gehatzen ginen 26, 27, egun horietan sobratu zen janari guztia jan arte, eguneroan batzen ginen, beste 2-3 egun irauten zuen horrek, zenik goratzen ez, janari egoten zen. Beitu zigorni, 40 urte betetzean, eta nik ezautut Eguberritan honako gabon gauen afaldu, eta nola da, meza, la misa del gallo, hori ezautut. Esan nahi detzen oso jarraibide zehatzak zien egun horietarako bazkari bat, afari bat, eta gero kutsu erligioso hori. Gaur egunez da, hola, pixkanaka aldatzen nahi da, eta gero ulertzen da adibidez, familie urten gutxitan ikusten baldin badezu, erruti bizi baldin bada, eta holako gauzetan bai, ez, gaina turroian kanpaina hori da, ez, etxera buelta. Bai, lehengune egon iziten horren inguruan, ez, anuntzi hori, bueltatu etxera, bueltatu gabonetan. Hori, azkenean, turroi marka batekin zuen, baina ja, jenteak hori lotzen du gabonekin.
nahi eta nahi ez, jada gauza, ez? Ere bai, himno bat, ero... Ulertzet nik hortiken adibidez beste zentzu bat harrapatzet, eta ulertzet herri txikitan, zenbat herri txiki ustudie hirigunetara joan da, ez? Orduan, hirigunetik bueltatu mesedez, egun hauetan etxera. Bueno, hemen denbora joaten nahi zaigu egia esan, gure gonbidatu etortzear da, eta errezeta nola dijoan azalduko dizuegu. Ontxoak poliki-poliki iten daude. Hemen, alberginia edo berenjena zati txikitan moztu deu. Hemen, patata egosten dao. Honek 21 minutu behar dituz, kraskatzen olako zatik ere ez ditu oso handikin. Ure ez bota, ure gorde, zeren eta patata pure hau iteko, bai botako diogu esne gaina, gatza diadani bota diot, gero zuzendukoet gatzean, hemen daukegu intxaur muskatua, eta lodiera azken finien testura hori ez da oso sendoa izan behar, baina ez da oso likidoa izan behar. Orduan, jokatzeko hemengo urekin jokatuko du. Zer falta zaigun? Bueno, albergini hauek esaten dena hola birrineztatzeko edo tempura hau. Osa, tempura bat ingo du garagardoa eta, hau da, txitxirio, hoi da, garbantzu irine da. Bestela zuek etxen daukezuen irinekin. Arrautza bate botatzen aliozu. Zuek daukezuen errezeta jarraitu dezakezue tempura hau iteko. Baina, bueno, zer gehiago kontatzeko, honekin jolastuko du, nahi duen sendotasune lortzeko. Eta gero, bukatzeko ingo ditu hemen arrautzek, galerper arrautze hauek, galdarreztatu. Eta listo, dena daukegunen muntatzea besterik ez da izango. Bueno, eta galdera dauzkago, ez aztuin, hain geru datorrela, nostalgia eta, bueno, doluan inguruan daitzen du. Eta, bueno, nik uste dut, isketa gain garrantzitsu eta interesgarria daukagula, beraz, segi gure. Doluan ingurun ere, hor inozentzia edo izaten da, ez? Ni gogoan dauket lehen pertsonan adibidez. Norbait kontzientezan arte eriotza adibidez. Txikitan batzutan, eriotza ulertzeko ere behar da, denbora bat behar da, txikitan ez dizue igual azaltzen. Baina ez da tabu bat izan behar, azaldun behar da. Hoi da, lehen garai baten etzen hola eta hola azaltzen eriotza, gordik etzen gehiago, gure garaietan behintzat. Orduan, behin ja kontzientezeanen, eriotza, eta etxeko bat, hurbileko bat. Buelta matea. Ze mine. Ze mine. Zer egin, nola egin, ez? Hortarako ere laguntza dao. Hortako adituk eta espezialista daude, eta, kasu honetan gaur hori izango da, hizketa gaie. Ota. Untxe gatoz, Lanak aurreratuta. Alberginia dagoeneko tempuran barrun daukagu, pausatzen, hemen patata honako bitxaderakin pixkat erreskatatu, eta pasapurez edo pureiteko olako pasatzaileakin. Betikoa. Nik uste finegoa gelditzen dela, eta? Ezberdina da. Hori, gu beti, gogoratzen ez, egon zazoi bat ditzen zala, turmizakin da, nik turmizakin, baina da, txikloso, pure testura gehiago lortzen da, betiko, hori, irage hasita, amendi, beti bezala. Hori da. Anietzako, Adibidez, gailu hau etxen ziurrenik gaur egun falta den bada, eta benetan, olako gauzetarako behar litzekena. Baina zenba gailu, baina badaukau beste bat, eta ari toki inbertzaio arrautzak karskatzeko. Txiki da, gizona. Arrautzak karskatzeko toki inbertzaio. Baina egia da zenba gailu dauzkagun etxean, eta askotan, batzuk garbitzea tokatzen denean konturatzen gara, ai ama, ze batzuk benetan aldrebesa diela garbitzekoak, Eta esatuz nik, zetako alrebesak letxe erosi ete dut gailu hau. Ez dut uste, gaur egun sortzen dien gailu gauk nahiko pentsatuta daude gaur eguneko praktikotasunarako, ez? Eta hortako honako ontzigarbi gailun barrun sartzeko, dena da sargarri, Dena ezen nik bauka tramankulo bat pila dauzkana, eta ezin da, nahi dut esan, edalontzi berezi bat, umentzako amantzieten batzuk, eta ezin da garbi gailun, behar da, garbitu, eskuz. Eta hor bada meme bat, Agatha Christierena, esaten duela, nik nire erailketa eta holan odoltzuenak, harrikua, alaska, katxarroa garbitzen dituen bitartean, burudatzen zitzaizkidan. Da, hori Agatha Christiek esaten zuen, pentsa. Gauzatxo bat, hemen, arrautzak aldarraztatzen ari naiz. Ospina bota dio desente gero bilduta geratzeko. Ospina botatzen bai osue beti, hemen, urrepelaki, gero epela nahi ditugu, beste ontzi bat euki, ur garbiarekin, horti pasatu pixkat ospin sabore hori kentzeko,
beste ezer ez da, gero ja kanporatatzen ditu. Bueno, hemen ikusten duzuen patata purea ere itxure hartzen nahi da, esne gaina tope botako diogu ahalik eta honek asko fintzen dio zaporea. Eta gero esandakoa patata ure hori ere botako diogu pixkat testurakin jokatzeko. Etxo, nostalgia eta ez da lehen oroimena, holan janarik inda jaione, baku zinen tortzea iran burara? Zein? Tang. Ba! Nik tang, hau zoie goratzen zaite uraekin hasten zienak eta hori. Ni etortzen zait, Amaia Salaberriaren etxea, bere etxea juten ginen dian, beti tang egote zan erateko. Gixajoa. Zeba, gixajoa zen? Gixajoa. Ba, gu posik. Bai, seinale zuri aurdunaldiko honako odolateratzea hau ez dizulain gluzemian izaten da ba. Ba, horitzen da hori, eran behar dala. Antzekoa? Baina hori lodia da, zue egiten dizuen. Antzekoa, eta gauze da, behin egiten dizuenen olako froga hau, ja gaitze txiten dela. Ja, tank ez da gustatzen. Bueno, eskerra, hortan ez daukat arazoa ez sekulestiate ingo froga hori, así que... Horain dik, betxo, tank, saltzen dut horain dik tank? Bai, ales bai, ez zaten, nik ez dut ekusi ino. Bueno, ez hautzen gaztetxoa zaeten entzago tank zan olako hauz batzuk, laranja ero limoi zaporekoak, urarekin hasten zen duen, da olako freskagarri, ez zen zuko, freskagarri zen, eta oso modan egon zien. Oso naturala zan, zapore, niko kimika zen. Bai, eta bi zapore atera zilenik eta behin, laranjazkoa eta limoizkoa. Eta gero gehiago aldaude. Ustez bai, ez dakit. Bai, gehiago zien? Atako zien gero. Baina tipikoa zen, gure garaietan zen, igandeko paga emate ziguen, da mezatik bueltan, txutxen bat erosi, orduan gaina patata zorrok eta 3 lau zauden, ez gaur egun bezala, eta gero tang. Oizen igandetako plana. Baina garai batean, txutxe dendan, bueno, ez dagoen txutxen dena, baizik eta denda normalean, betiko jabon lagarto, janaria, urdai azpikoa, eta jogurra saltzen zituzten ultramarinosean, zeuden lau txutxe, eta orduan, baina gaur egun, umekin jutezak, hostialeran da txutxepote. Eta txutxepote egunean, guten gara olako denda batzu eta ordu erdi behar dute, 10.000 gauza dauzkate aukeratzeko. Bueno, azkarret, aita zemat aldie, 2. Beste bost. Bostekin, baina, bueno. Eta, estos trenkantza. Bale. Hemen, intxaur muskatua, gatzean ondun. Intxaur muskatua esan dizu ez, azkenean bota. Eta gatzean probatut, hau, bueno, esan dakoako jartxo bat hartu, eta probatu beti, hobeda zuzentzea garaiz. Hemen, purea emeki pixkator sendotzen utziko du. Bai. Zue jetxita, eta hemen hasiko gea gure alberginiak frigitzen. Eta nik uste ja gonbidatua hor daukagula, beraz, amantala jarriko dugu eta zeituan deno gara hemen. Bueno, promesak promes, hemen da gure gaurko gonbidatua. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Gero, bueno, lehen hemen nostalgia eta oroitzapenak eta ez dakiz, eta, bueno, zu psikologa za, eta, gaur gaina erabaki dugu, doluan inguruan hitzeitea, eta hobe aditu bategaz hitzeitea, jaionetan igual, hitzeiten hasi algara, eta ordu bete hemen hitzeiten egon, baina zentzuzkoa igual zuk esango diguzu, beto ez? Bai, norberaren esperientzetik bueno, bazuk ere, agian ez esparru hori, gehiago zabaldu eta erakutsi diezagu kezulako. Bueno, ikusiko dugu, zer eskintzen duten. Bai, lehenko jaien, errezeta, zein falta zaigu egiteko, eta... Alberginiak tempuran ditu, eta, bueno, kasu honetan hemen olioa berotzen jarriko dugu, eta gero frigitzea, eta gero beste gainontzeko osagaiak ja pronto daude edo prest daude, alde batetik, oinarrian joango den ontjoa. Gero dauzkegu, ogi txigortuk, arrautzare hemen daukegu, patata purea hemen daukegu, eta, bueno, esan dako, azkeneko alberginia, eta, bueno, oskolak ere desinfektatuta, eta bertan ditu. Primeran, bai? Bai. Berezi. Bueno, 10 egun barro, Gabona datoz, eta, bueno, holan, joine, zaila izango da, familia askotan, norbait falta izango da egun berzi hauetan, eta tristura sentitzea zaila izango da, ez sentitzea. Ez sentitzea, noski bai, ez azkenean asko nabarmentzen da utxunea, falta dugun, maite dugun pertsona horren galeragatik, eta horrek barrenak nahazten gaitu, pentsa ere, hilabete lehenago ere, edo batzuetan ere, 2 hilabete lehenago ere jendeak kaleko argiekin eta musikak eta opariakin mugitzen hasten zaiela, eta azkenean ospakizun garaia da, eta akaso nienago ospakizun sensazio horrekin doluan nagolako, ez? Bueno, ingero, ez dolua nola definitxuko zenuke?
Azkenean, dolua da maite dugun baten galeraren aurrean, hortara egokitzen joatea pixkanaka, ez? Azkenean erritmo ezberdin batean nago, emozio asko dantzan hemen barrenean, eta haien erritmoa eta haien beharrak pixkanaka entzutea barrenetik, eta haiei eskaintzea ze behar duten, eta hori norberak ezagutze hori, ez? Eta barkatu, prozesua nola da, hor tarten aserreare edo ezin onartu badau, ez? Kasu kasu. Ulertzea da prozesu bakoitza bakarra dela, beraz ezin dela konparatu doluak, eta batzuk haserre asko izaten dutenak, etortzen zait asko ospitalean gertatu baldin bada, bertako langileekin, edo familikide senideekin ere zerbait adostu ez denean, edo besteak beste bai. Eta gero bakoitza bere ritmo eramango, dolua bakoitza, zuk esan duzu, hori personala, batzuk ondo pasatuko dute, beste batzuk iraungo die pila bat. Denetik izango da. Egin beharrekoa da uste zu dolua? Garrantzitsua da ulertzea dolua egiten dela, ez? Beraz, denborak ez duela ez errosatzen, baizik eta norberak dagoela hor, barrenera begiratuz eta hori atendituz. Horregatik askotan, jendeak ere kanpo laguntza eskatzen du, barrenean hasita dago horrekin ez dakielako zer egin, ingurukoak bere intentzionez laguntzen saiatzen direlako, baina akaso ez dakigulako nola egin, eta... Hori askotan gertatzen da, ez? Maiz gertatzen da, bai. Eta ez egiteak? Ondori hori baduka? Azkenean gaixotu gaitezke, zentzu guztietan. Bai, psikologikoki, emozionalki, gaixotasun mota fisiko guztiak. Ze azkenean hor, ulertu dezakeguna da eta garrantzitsua da zauri emozionala badaukagula barrenean, eta fisikoa bezala tratamendu bat egiten dugun moduan, emozionalarik ere bere lekua behar du. Beraz, horrei eskaintzea tartea, ezinbestekoa da, eta hori urtzeko bagenu, nolabait barrenetik odol ustutzen goazela bezala, ez? Zeba, de batzuk, ez? Hori gorde beti, ez? Ez da, ze baino harria baino gogorragoa da, baina. Horre, azkenean, krak nonbaitetik bardu, ez? Eta nabari du. Azkenean loiteko arazoak, harremantzeko arazoak, agian aserrekor dago, agian gehiago aislatzen da, eta gero fisikoki ere hasten dira gauzak atzematen, antxitatea dela, eta depresio edo auskalo kaso arriskutsuetan ere, bere buruaz beste egitera ere, itxe gaitezke. Bai. Bueno, oine pandemia bizitzen nahi gana, horra hasieran ezin zan hiletetara joan. Azken agurra ematera ezin zan joan. Horre, ez, bekuak egon zian. Hori jendeantzako, nahi eta nahi ez, gogorra izan behar izan da, ez? Bai, oso gogorra da. Azkenean agurtzea edo zure maite duzun horri omentzea, guretzako, jende asko bentzako oso momentu garrantzitsua da. Askotan ere, kontzientzia jartzeko ere, galdu dugun pertsonai benetan hila dagoela. Ze gorpua askotan ikusteak hortan laguntzen gaitu. Eta ez ikusteak eta horre airean geratzen den horretan, askotan ez du benetan kontzientziarik eta hilabeteak pasala ere jendeak esaten du eske ez daukat benetan sensaziorik ez dagoenik. Eta askotan dago pendiente etxean pertsona bat, atean soinuarekin edo noiz azalduko den eta beste, eta oso normala da hori, oso arrunta den sensazio bat da bai. Gero izaten da, etxekoa denen edo bere gauzak oroitzapenak gordetzea, horrek laguntzen du? Kasua kasu eta momentuan, ez da? Batzutan babesten gara, min asko daukagula, minarekin, orduan minaren zati batzuk zaintzen goaz, eta zure momentua iritsiko da barrenak eskatzen dizuna badagaraia kaso objektu horiek edo askatzerenak eta beste. Batzuk, nik gomendatzen diet ezare azkar batean ez egitea, ze askotan lehen bailen kentzen dugun hori gehiago babestea da, baina gero errudun senti gaitezke egindako erabaki horiekin, ez? Orduan, goazen pixkanaka, barrenak errespetatuz, ez? Eta zein izan daiteke, dolueri aurre egiteko lan teknika positibo, produktibo bat? Horre ez dakit... Erantzun magikorik. Ez da, erantzun magikorik gehiago da, baimentzea zure sentimenak askatzea, adieraztea, eta jakitea sentimentu bakoitzak ere zer esaten dizun, triste baldin banago momentu honetan, zer dut tristura honek, zer ekartzen dit, zer esaten dit, agian tristura honek lagungarri da niretzako erritmoa jeisteko, estresaren erritmoa jeisteko, lanean agian gehiagizkoa da, eta orduan ondokoa izaten dieta izue, pixkat malguago lan egin nahi dut, eta azkenean puntuz puntua ikustean non zauden eta horri harreta ematea, ez? Eta bestaldetik, zertan lagundu alioen, lagun batek ez, galdu du norbait oso sentitua ero ondokoa, eta kalean ikusten du, eta
beran agertu, askotan duda egoten da, zer esango diot, nola, ez, badago zerbait zeiterik horro, momentu ikusi marko da, ez, pixat. Ez que oso kuriosoa da, berez, gai hau, beste gai hau ez dela, naturalea izango bagina, naturaltasunez, denak funtzionatzen du, ez? Nik burura joan beharrean, eta zer egingo momentu honetan, eta nola horbildu, ni horbiltzen naiz, eta pertsonak beste baldin badago, nola baita adirazten badit, ez daukala hitzeteko gogorik edo beste, hori jasotzen badut, hori errespetatu da edakitxo. Orduan pixka gehiago da, buruari buelta ban beharrean, hurbiltzen ez, naturaltasunez, bi musu basaka bat ematera, eta horrekin ondo. Eta hori txikitatik erakutze, egia da umeekin da hori pixka tabua izaten da beti, ez? Eta horri biltzen da, ez, amona ez da etorriko, ez? Nik uste dut hor gehiago da, bueno, amona, hilda, ez dugu ikusiko eta, bueno, natural, ez? Saltzia, ez? Bai, nik uste lehenago ere, baserri ingurutan bizekinan horretan, eriotza naturaltasun gehiagorekin bizitzen, gaur egun hori egiten gabe, bai animaliekin eta pertsonekin ere, gainera hiru egunez ere uzten zen gorpua bertan, beraz hori erraztasun gehiago genuen, ez? Dolua garatzeko. Orain dena oso aislatuta daukagu, orduan beltabu beldur honekin zailtasun gehiokin aurkitzen gara. Gertatzen da dela tokietan adibidez, hori ez, kontzentratzen dela, han jendea gorpua ikusteko eta batzuek oso jorratuta izaten dute dolu hori adierazteko esaldi bat, esaldi egina. Kasu honetan adibidez, ni adibidez ez dakit zer esan, interneten behiratu izan dut. Nola adierazi, nola adierazten da, esan dezu naturaltasunez, baino... Nik adierazten dut askotan komunikatzen garen moduak bi moduta daudela, ez? Bat burutik egitea eta beste barrutik egitea. Barrutik erraitatik naturala da, beraz, benetan gidatu zaitezen hemendik eta ez hemendik, ze burutik beldurra sartzen delako, eta hori naturaltasuna puskatzen dugu. Eta ez dago esaldi magikorik, askotan begietara begiratu horrekin, hemen nago, eta badakit gaizki zaudela, eta jakintzazu nire presentzia duzula, eta horrek besten zaitutak ito. Ados, kontutan izango eta. Bueno, arrotza jaione, denbora, esan diute, ez montatzen hasi behar, ja juntze, hemen gustora goten ganean hoxi gertatzen da. Norbait egin kontu kontari gustora zaudenean, eta benetan gai interesgarria da, eta, egunerokotasunean dagoena, etxe guztietan, nahi eta nahi ez, lehena berandu pasa behar da. Denbora juten zaigu, eta, muntatzen orduan. Kaldera txiki bat aldez aurretik, tailerrak, olakoak iten dituzu ez, laguntzeko eta. Eta, aurkitzeko edo... Nola egin aurkitzeko? Bueno, azkenean formakuntzak, nire kasuan behintzat ni joaten naiz bai Facebookez edo saretan azalduz, eta bai ere bestela ere webgunetan eta hola jarriz. Eta goi ikastetxe eta kulturetxeetan ere deitzen didate, eta interesante izaten da bai. Norbaitek kontaktua jarri nahi dugu zurekin? Info abildua ingeroiartzabal.com. Hor behian daukazue, bakizue, zein du da, idatzi, eta, harremanetan jarri berarekin. Eta errezetan inguruan, jaion ere, txorieneabildua.eus. Eta bestela Alex Mujikari. Baina hau txorienekoa da, egokituta dauzeren, eta, esan zen nidoan vegetariana edo barazki jalea zela, beraz. Hemen, bi ogiko eskor. Esan bezala, koiaratxo bat edo ontxo, barrura. Jarraian, alberginia, bere zerrezeta foa eramaten dugu, alberginiakin moldatu dugu. Hortxen bat, jarraian, arrautza bat, barrura. Eta danak abitu da, ni horrezan da nio. Lasai, eta goni falta dena. Tetrisean. Artista, joe. Nostalgiazteko zorena jaione Tetrisa. Nostalgin inguru noga eta Tetrisa potaitu horra, aipatu ditu zuk tanja eran zen? Tetrisa, obai igual? Hau zakin nolan laranja zuku berezia ditzen zana. Hori, laroita marreko. Uda guztia, mundu guztiak hartzen genuna. Hori da. Eta bain Tetrisa beste klasiko handi bat. Etxo guztetatik pasa dena. Ni egin esan, bideojokuetan oso txarra izan naiz Tetrisanen nintzen nuna, baina izan da bakarra holan pixkat engantzatu ninduen erolan, baina egin esan bestetan neukan pazintziri borre goteko. Listo, honi eutxiko jotez, berez, suposatzen da hemen ditu larrautza bat baino gehiago eta betetzen goazela. Orduan purea, bale? Piskat, txapa, horrein bete arte. Listo, txukunik aldea. Utzi azu da guzten mesedez, segundu txiki bat eta hau jasotzen. Jaten, hola, konzeptu hoxe da, arrautza guzik hola xe betetzea. Hori da, azken nukitua.
zer iduritzen, bai. Listo. Jaione, nik uste bai, behitu, piperrautza bota diozun ez hemen? Bai. Bota dio pixka plan. Bai, nahi izan ezkeo, zuk ez daukezu asko, baina ni bere horretan. Eta, bueno, prozedura bitu. Jak. Ui, jainko potzoloa. Ni bakarri gozatzeta. Gentia ari da pentsate, gunik hau etxen katillo ondio den. Ba, Bitu, galeperran arrautza apurtu inda berloan, aize hona, bitu, Albertok izango honen nostalgia, ze ez du probatu, zangu bai, eta ez du probatuko. Eta horre izango nostalgia handile. Osuna. Ni bintzat asetzen nahi nez nire nostalgia. Zer moduzkoa? Bai, goxua dago, hain naiz nasten. Barruraino sartu, ezta? Hori da. A ber, que tenateko ziten. Hemen gaude, Baina, honen zorionak, Eskerrik asko. Eta ona, eta ingeru, zuri eskerrik asko gurera etortzearen, benetan interesgarria gaurko gaia, eta nahi zuen arte, gu hemen egon Bai, nahi galdera batzu zintzilik gelditzu zezkit, beste esparru batzutara joanez, orduan gonbidapena luzatuta daukezu, nahi dezunen etortzeko. Primera, osondo, ni esker zuei. Eta zuek ere gonbidapena luzatuta daukazuet, bihar hemen izateko txorienen beste bilenek. Az? Bai. Kuxu bat, bihar arte.